Yourself, my man, you'll never be what is in your heart. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Tartalok barazkiak jaten dituela bakarrik, eta honen markatzen didala non dauden barazkiak. Orduan entzun egiten ditut barazkiak non daude, eta ara joaten naiz, bere bila. Eta haien laguntza egin topatu dut, 25 metrora zegoen azaloren more bat, beraien laguntza. Tremble, little lion man, you'll never settle any of your scores. Your grace is wasted in your face, your boldness stands alone among the wreck. Learn from your mother, or I'll spend your days biting your San Espiritu! San Auratu! San Auratu! San Auratu! San Espiritu! San Auratu! San Auratu! Zer gartzen duen. Non gaude, a ber. Hemen egon gara sorginarekin, ez da? Eta nora joan bar gara, errotara? Eta non dago? Orduan bidea da? Hemendik joan behar gara. Seguro zaude? Bai? Hemendik. Orduan hemendik joango gara, bale? Eta gustatzen zaigu pila bat ilea barraztea. Pasatzen ditugu horrela orduak eta orduak. Denok ikusteko? Hemen honen bale. Zer da? Zer da? Eskutik bat ematen du. Ea ze jartzen duen. Kaixo laguna, zer gehiago? Zertan gantzear, gustora ibili zarete? Bai! Maparen eta gure laguntzarekin ondo moldatu altzarete? Bai! Gu oso pozik eta gustora ibili gara zuekin. Euskara asko entzun dugu.